Bilbon gauz, Bilboko plaza Barrixan, eta ez galdu garelako, baizik eta nere atzian dakoten 19. mende bukaerako eraikin horretan dakolako bere goitza, Euskaltzaindiak euskara zaindu, aztertu, zabaldu, hobetu eta batzia. Horrek dira Euskaltzaindian helburuak eta horrein artean onomastika kontuak bezartzen dira, hau da, pertsona izenak, tokizenak eta abizenak eta deiturak. Eta abizenak izango dianez, gaur esteniatzen dugun tartean gure izpide nagusietako bat, gaurko honetan Euskaltzaindiako onomastika zerbitzuko arduradunakin Mikel Gorrotxategikin egin jogu hitzordua. Mikel Gorrotxategi, egun hon. Egun hon bai, ongi etorri. Eskerrik asko, hementxe gauz Euskaltzaindian eraikinan aurrian, gaur egun Euskaltzaindian adan eraikina, baina historia luzia dakona, ezta? Bai, hau izan zen berez Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregia, eta jauregia izateari utzi zion, gero gauza asko gertatu ziren, hotela ere izan zen, eta azkenean diputazioak berreskuratu zuen eta lagazioen Euskaltzaindiari erabiltzeko, baina ez da Euskaltzaindiarena, bizkaitar guztiena baizik. Eta gaur honez gara kasualitatez etorri, gaur hona etorri gara abizenen deituren inguruan berbaitira, eta zurekin egotia behazta kasualitatea, zuzeu zarelako Euskaltzaindiaren barruan, onomastika zerbitzuan arduraduna. Barruan ningo dugu berba? Abizenen jatorrizan eta deituren originen da zela sortzen dian inguruan, hor inguruan? Bai, lasaia. Abizenak eta deiturak gaur egun danok ditugu, baten faltan gainera ofizialki bi gainera, baina ez da beti hola izan. Noiz azten gara Euskal Herrixan abizenak erabiltzen? Gaur egun ulertzen dugun bezala, gurasoek seme-alabei pasatzen dioten gauza nolabait aldaezina den hori sortu zen 16. mendean. Orduan Trenton, Italian, erreforma sortu zen, hor erlijioa dela eta Eliza Katolikoak erabaki zuen parrokia guztietan sortu behar zela bataio liburua. Eta orduan, bataio liburua sortu zenean, hor inskribatu behar zen nortzu ziren gurasoak, eta seme-alaben izen deitura. Lehenengoan izen deitura, eta deitura moduan ipintzen zen ordura arte aitak erabiltzen zuen deiturantzeko hori. Garai hartan deiturak aldatu egiten ziren, segun non bizi zaren, edo non bizi zinen, edo zure lanbidea, edo zure motea, zu izan zintezken Txomin Mantaluze. Eta zure anaia izan Eneko Madina. Orduan, hor ja, seme-alabek hartzen dute aitaren deitura genezakeen hori, eta ja finkatu egiten da, eta hori hor gelditzen da fosil moduan. Eta Mikel, abizenak nola sortzen dira? Badau egitura bat, badau patroi bat jarratzen dana Euskal Herrixan, bakoitzak gura dauen aukeratzen dau, zela sortzen da hori? Ez, Euskal Herrian, erdiaro zaharrenean agertzen diren dokumentoetan, gehien bat erabiltzen zen sistema esaten zen izena, zeukan jendeak, demagun Eneko edo Andere, gero izaten zen familia deitura, genezakena, eta familia hori izan ziteken izen bat, Otsoa, Gartzia, eta gero nongoa zinen, zein baserri edo zein herritakoa zinen. Orduan, garai hartan, demagun neska bat izan zen, Andere, Lopitz, Eulateko. Lopitz Eulateko hori gehienetan itzuli egin zuten eta bihurtu zuten López de Eulate. Martinitz Madinako bihurtu zuten Martínez de Madina. Baina Euskal Herria Atlantikoan, Bizkaia, Gipuzkoa, iparralde osoa, Nafarroko iparraldea, Arabako zati bat, baserri izena aski zen familia identifikatzeko. Oñati baten Madina baserri bakarra dago, munduan Madina baserri bakarra dago, orduan aski zen Madina esatea familia hori zein zen lokalizatzeko. Arabako Lautadan eta Estellerrian aldiz etxeek ez daukate izenik, eta familiak ez nahaztatzeko beharrezkoa zen mantentzea ze familia zen eta zein herritakoa zen. Eta horregatik mantendu izan dira, jende asko esaten du, hori Arabako deitura dira, ez Arabako eta Nafarrako deitura konposatua dira. Gaur egun, badaukazu kalkulatuta zenbat diran euskal jatorri dune abizenak? Goratzen du garai batean aipatzen genituela 10.000,
Baina zail da, ze askotan deitura batek idazkera bat baino gehiago izan ditu. Orduan zer dira, bi deitura bakarra, deitura bat batzutan administrazioak edo kanpoko arrazoiengatik aldatu egiten da. Adibidez, Sorekieta, horre Herberetako, Argentinako andra hori, Herberetan eskonduta dagoena. Maxima Sorekieta. Sorekieta deitura, Gipuzkoakoa da, eta Bizkaira etorri zirenean, 18. mendean, utz baten bidez, bihurtu zen deitura Zorriketa. Ez du zer ikusirik, bi deitura dira, bi jatorri berekoak. Eta gero, gertatzen zaigun gauza bada, euskal deiturak desagertzen ari direla. Ze deitura urria denean, arrazoi matematikoengatik urriagoa izatera joera du. Eta euskal deiturak desagertzen ari dira. Osea, esango nuke egunero desagertzen da euskal deitura bat. Badira deitura asko bakarrik Ameriketan bizi direnak. Ameriketara gizon asko joan zelako. Eta orduan horiek transmititu dituzte deiturak. Eta badira batzuk, Mainarikua moduko deitura bat, oso ezaguna hemengo idazle bati esker, ez dakit gaur 13 Mainarikua dauden peninsula osoan. Eta batzuek, baina oso gutxik, aldatu egin du deituraren ordena, desagertzeko zorian zegoen euskal deitura bat jarraipena izan dezan. Gartzia, beti esaten da adibide moduan, ez da, Espainian esaterako deitura erabilixena da, jatorrixa euskalduna dako. Olako sorpresa asko emango ditugu? Begira azten balme gara, arakatzen azten bagara? Bueno, sorpresatxo txikitsu batzuk bai, Gartzia berez persona izena zen Erdiaroan, persona izenik erabiliena, badirudi esanaia dela gaztea, Nafarroako inguru zehaz bateko euskalkian, eta baina modan jarri zen, errege batzuen izena izan zen, orduan modako izena zenez, jende askok erabiltzen zuen. Baina Trento ostean persona moduan ezin zen erabili, zegoelako santurik, Garzi ezeneko santurik, eta orduan bihurtu zen deitura. Hori bezala, adibidez, Heredia, jende askok, Heredia aipatzen duzunean, jende askok lotzen du Andaluziarekin, baina Heredia berez da Arabako herri bat, euskaraz de Heredia zena, eta kristauak hegoaldera Andaluziara konkistara joan zirenean, hor López de Heredia familia joan zen, eta orduan deitura hartu behar zutenek, hartu zuten, hor Andaluzian nolabait antiki baten deitura, Heredia, eta jende askok pentsatzen du Andaluziako deitura dela eta gainen askotan hijitoen deitura. Beraz, horako sustetxo batzuk hartuko ditugu. Deitura erabilixena zen jan? Euskarazko deituren artean Etxeberri eta Agirre. Horiek dira, zergatik? Herri guztietan dago Etxeberri edo Etxebarri izeneko etxe bat, eta ia gehienetan Agirre. Agirre nik beti aipatzen dut, Mendebaldeen dagoen euskal toponimoa, Artzentarez herrian, hor nolabait izango nuke alde horretara dagoen azkenengo toponimo argia da Agirre. Hor baserri bat, nire amamaren jaioterria, eta Zuberoan hor Santagrazin ere, hor ere badaukagu Agirre, nolabait euskal herri oso hartzen duen, Agirre hitzak berez esan nahi zuen agerian. Eta horregatik Agirre guztia daude leku ikusgarri batean. Hitz egin dugu historixaz, hitz egin dugu jatorrixaz, deiturak abizenak gurasoengatik seme-alabenganna doia zen edo pasatzen den zerbait izaten da. Ez dakitena da, abizen barririk sortzen den, edo zuek erregistroan zein jakotzen abizen barrixen moduan? Bueno, gaur egun, printzipioz ezin da abizen berririk sortu, legeak agintzen duelako gurasoen deitura hartzea. Inoiz, batu izan dira deiturak, persona batek erabiltzen zuelako edo zituelako deitura biak baterak eta gidoitzo batekin erabili dira, baina hori banakakoak dira. Horak, asmatu ziren nahikotxo, 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran Gipuzkoan, hor nolabait abandonatzen edo uzten zituzten umei deitura ipintzean, asmatutako euskal deitura jartzen zieten. Garai hartan nahiko normala zen, pobrezia asko zegoelako, umeak utzi behar izatea, ezta? Eta orduan leku askotan ipintzen zieten santu izena. Edo ipintzen zioten zein herritako parrokia zan, azpikin usten baldin bazuten, jarrizten zioten San Sebastián. Edo, ez dakizen, San Martin egunean abandonatzen balzuten, San Martin.
Zeleku batzuet ipintzen zioten nongoa zen, ezta? Eta Galdamez herrikoa baldin bazen umea, jartzen zioten Galdamez. Baina Gipuzkoan, pensatu, zagigun horri izan zen, baina pensatu zuen duinagoa zela persona horri deitura bat ematea, nolabait abandonatu izan zela, salatzen ezen zuen deitura, eta orduan, pues hori, Larrajorri moduko deiturak asmatu zituen. Mikel, zuzaitugu onomastika zerbitzuko, euskaltzaindiaren onomastika zerbitzuko arduraduna. Zer da bertan egin duzuen lana? Zelako da? Zerbitzu ematen diogu norbanakoei, eta gero instituzioei. Norbanakoei ze zerbitzu ematen diogun, deiturak edo abizenak, persona izenak, horiek dira gehien bat deitzen du jendeak edo deitzen du erregistroetatik, zein plena nire deitura euskaratu nahi dut eta nola idatzi behar da, ezta? Hori da, ematen dugun zerbitzu bat, Hego Euskal Herrian deiturak ofizialki euskaratu aldirelako. Gero, persona izenen inguruan, idazkera nola idatzi behar den, naia, katze behar du, ez du behar, horrelako galderak edo izen bat onartuta dagoen ala ez gure izendegian. Horiek dira nolabait arruntenak. Horretaz gain, Hego Amerikatik ere idazten digu jende askok galdetzeko aberia bere deitura nongoa den edo informazioa. Hortaz, behin deitu zuen gizon batek deitu, Argentinatik galdetzeko bere deiturak ea nongoak ziren, azaldu nio nongoak ziren, eta esan nion, deitzen baduzu laster berehala, esango dizu gainera etxea zutik dagoen ala ez. Eta handik ordu erdira deitu zuen, ordurako nik banekien etxea zutik zegoela, eta orduan esan nion, bai, zutik dago, diman dago, eta esan zidan, astelenean ikusiko dugu elkar. Eta astelenean, ordu erdi horretan, irten zen kalera, erosi zuen bidaia zera txartela, eta astelenean hemen zegoen agurtu eta dimara joan zen. Mikel Gorrotxategi, eskerrik asko, gaur benetan, hementxe, Euskaltzaindien egoitzan hartziarren, eta kontu nidanak kontatziarren, hain gauza simple baten atzean, abizen baten atzean, deitura baten atzean, historia handixa egon aldala kontatzen duzulako. Mikel, eskerrik asko. Zuei, pertsagatik.